Jendea kafetik itzultzen den bitartean, eta imaginatzen dut baita ere komunitik pasako dala, eta guzti hauek, zeren, ia ospakizun bat dela, baina baita ere, pizkatxo bat formal mantentuko ditugu ordutegiak, denok badaukagulako gauzak egiteko, eta bar. Lehen Oskerekin hitz egin dugu, hau planteatzen hasi ginenean, bai Idorrekin, Goiazekin eta Marijerekin, hitz egin ez genuela bakarrik guk hitz egin, besteik eta baita ere beste jende batzuk konbidatu nahi genitula, baita ere bere ikuspuntua jartzeko eta ikusteko, zeren azken finean hau gai komun bat da denoi egokitzen zaiguna, eta orduan, beste ikuspuntu batzuk jasotzea interesgarri. Orduan, hasi ginen tanteatzen hemen ditugun mailan ditugun jendea, baiezkoak eman zizkiguten, eta hori beti dago oso ondo. Zen batzutan bakizu kostatzen dara jendeak baiezkoak ematea, zen publiko aurrean hitz egitea, kostatzen zaigu. Ez da zebez gertatzen, oso ondo pasatzen ari gara eta ondo pasatzen jarraituko dugu. Alde batetik hemen ditut Amaia Torrealde eta Aitor Zuberogoitia UIS-etik, gero alboan Patricia Barron EHUtik, eta azkenik Jon Zarate EHUko Farmazia Fakultatetik eta UEUko bazkidea. Eta, badakizue, ez dakit noiz tokatu zuen mai bat moderatzea, baina beti paktatzen dira galderak, baina, klaro, ni naiz, eta beti hasten naiz galdera batekin paktatuta ez dagoena. Lasai, zeren galdera oso simplea da, noizbait zuen burua bilatu duzu inguman? Bai. Bai? Aitor? Bai, baita, inoiz bai. Badiezia, zuk ez duzu bilatu, eta Jon, zure burua bilatu duzu inguman? Bai, garai baten gehiago eta deitxu usta zuenian honako, eine beste saiakera bat aspaldi sartu barik. Bai, eta zuek, egin duzu, behintzat esko altzatu, nik bai egin dutu, bai? Bai, gustatzen zaigu jakitea zer egin dugun. Gero, ja, bakoitza posik dagoen ikusten duen emaitzarekin, hori bakoitzari utziko diot. Nik bai dinotzuet, niz nagoela oso posik. Baina, eta orain ja serioa. Zaudela edo zaudela? Ez nago posik. Idutzen zait gutxiegi publikatu dudala euskaraz. Ez delako divulgazio kontutan hartzen, Marije. Hori kontutan hartuko balitz, beste gauza bat da. Bai, orduan, hasiko naiz zuek bioekin, Amaia eta Aitor, ingumako 25 urte honetan beka bat atera zuen, aurkeztu zineten, lortu duzue. Alde batetik zer bultzatua egin zenuten, eta bestetik ze lortze espero duzue lanketa honekin? Egon ginean 2022an uste dut, UEU kantolatu eban, aurpegi batzuk ezagutzen ditut, ez? Egon ginean Euskararen etxean, eta Gidorren gonbidatuta, izan zen Unibertsitate Jakintzaren komunikazioaren inguruko jardunaldi bat, ez? Eta horra aurkeztu genuen gure fakultatearen kasu azterketa bat, guk batez be asko sustatu dugu euskaraz argitaratzea, baina joera batzuk identifikatu genituen hori gutxitzen doala eta beste hizkuntza batzuk goruntzkoa doala, batez ere ingelesa. Eta orduan ikusi genuenean beka hau izan zen aukera bat, Aitorrak animatu ninduen, zan duen ez duz ikusten hemen sakontzeko aukera bat, eta oso garbi ikusi genuen, eta azterketa horretatik ikertzen jarraitzeko eta harakatzen jarraitzeko. Hori izan zen. Eta gero helburuak, argazkia badaukagu, lehen erakutsi duzu, eta uste dut oso argazki hona dela, datuak hor daude, baina horrek irakurri egin badia eta interpretatu, eta hori da pixka bat helburua. Arduratuta egoteko modukoa da lehenengo argazkia hau, eta orduan ardura horretatik Llorentzek azaldu duena ere kontutan hartuta, zelan egin aldiegun aurre eta reversible esan duzu lehen, egoera, nola hori da. Bai, pixkat osatzeko, ez da. Nik uste gai honetan Karmele Artetxeren tesia da referentzia saiestezin bat, funtseskoa, komunitate zientifiko euskalduna, azterketa historikoa eta bibliometrikoa, 2010koa da, eta hor ja esaten du Karmelek, azken urteotan euskarazko goi-mailako produkzioaren hazkunderik ez da izan, eta are, gainbehera antzeman daiteke. Orduan, hori ikusi genuen, 2010an, arrezkero, urrengo 15 urteetan zein da bilakaera. Hori jakin nahiko genuke, azterketa bibliometrikoaren bidez, batetik,
Eta gero, ja, gu esitik gatozenez, gure fakultateko bertako bi sintoma ikusten genituenak nahiko argiak, ezta? Adibidez, ikerketa 6 urtekoak, ezta? Ikerketa 6 urtekoetara jendea hasi zen aurkezten 2018-19an, eta, harrezkero aurkeztu dira, edo gara, desente, eta inork ez du aurkeztu 5 argitalpen nagusi aurkeztu behar dituzu, ezta? 5 nagusien artean ez dago euskarazkorik. Aurten aurkeztuko da bat, ezta? Amaia esaten zenuen, revista de psikodidaktikan argitaratuko datako bat, ikusiko dugu Abertzelandoan, baina ez dago orain arte euskarazkorik horien artean. Eta gero beste datu kezkagarri bat baita, 2017ko produkzioari erreparatuta gure fakultatean, euskaraz 20 artikulu atera ziren, aldizkari zientifikoetan, gazteleraz 6 eta inglesez 3. Bagato 7 urte geroago, 2024an euskarazko 20ak 4 jaitsi dira, gaztelerazko proportzioa mantentzen da, 6, 7, 24an, bat gehiago, eta inglesezkoak 3 izatetik 19 izatera pasatu dira. Orduan, jakin nahi genuen, hau beste unibertsitateetan ere horrela da, eta horretarako egin nahi dugu galdeketa bat, egiteko asmoa dago, beste unibertsitateetako argitalpen zerbitzuetako kideekin, eta gero beste herrialde batzuetan, da Llorensek oso input interesgarriak eta eman ditu, beste herrialde batzuetan, Katalunian, Galesen, Europa mendebaldean indartzuen egon daitezkeen hizkuntza minorizatuak, zer egiten dute tankera honetako egoerei aurre egiteko, hori ere jakin nahiko genuke, praktika honak identifikatze aldera. Oso ondo. Jon, zure kasuan, Zarago askotan egon gara ikusi dugu elkar, eta zure bidean hainbat lekutatik egokitu zaizu gai hau lantzea. Zer uste duzu lortu dugula urte hauetan eta zer ez? Anekdota batetik hasiko naiz. Lorpen handienetakoa guretzat izan zen, Euskal Herriko Unibertsitatean adierazle bat kontratu programan, Eusko Jaurlaritzarekin errektoretzan egon ginenean, kontratu programan gure ekoizpen zientifikoa, euskarazko ekoizpen zientifikoa sartu genuen, ezta? Eta garai hartan lortu genuen, bai EHUko komunitate guztia konbentzitzea neurri batean, komunitate guztia bentsat batzordetan zeudenak eta inguma izan zedila gure euskarazko ekoizpen zientifikoa adierazle bezala kitatzeko, ezta? Eusko Jaurlaritzari egiten genuena erakusteko referentzia moduan. Marije eta hemen daude, eta garai hartan gaur Emiliori aurpegi ere jarri diot, eta zorionak eman nahi dizkiet batez ere guretzako izan zelako oso hurbilak, edozein gauza eskatzen genienean beraien zailtasunetatik, eta gaur ikusi dudunaren arabera asko aurreratu da. Datu base hau, erreferentzialtasun hori bilatu beharko genuke, Eusko Jaurlaritzatik, anekara, behar den leku guztietara. EHUtik, aldeko latu eduki genuen erretoretza taldean, babes itzela eduki genuen Nekane Baiuerka eta Jose Luis Martinen bitartez, eta hola, jasartu genuen gaia, ezta? Batetik hori, anekdota hori, ezta zer da lortu duguna. Hau da, inguma izan zedila, oinarria adierazle hortan. Eta gero, bereziki atzo pentsatzen ibili nintzen, atzora arte utzi nuen, azterketak eta kontuak direla, eta lanpetute ibili gara, eta garapen terminologikoa, euskarazko garapen zientziaren garapenean izugarrizko ekarpena egiten du honek, ezta? Batetik hori, bereziki, EHU badago terminologia sareak egunduz programa bat garai batetik martxan ipini zena, hemen korpusak, garapen horren barruan uste dut hori lortu dugula eta baita ere ingumak ere laguntzen du horretan. Eta behar bada, gerorago igual utzi genezake bestelako kontuak, ezta? Lortu duguna, galdetu didazu, ezta? Momentuz lortu dugunari buruzkoa. Eta, egia da, irakasle zein ikertzaileentzako ere, datu base bat edukitzea zure produkzioa bertan ikusten duzuna eta
Eta horren estadistikak eta egitea, nik uste dut baita ere ikertzaile hoientzako pizgarri bat da baita ere beraien maila zientifiko hortan aurrera egiteko. Nik hor kokatuko nuke, pixkat ingumaren ekarpena, ezta, gure komunidadeari. Eta lortu ez dugunaren artean? Batzutan, hau behar bada sesgo bat daukat, igual ez da reala, ezta, baina EHUtik begiratuta, nik uste dut gure graduetako irakasgaietan ikasleentzako prestatzen ditugun irakasgaiaren gidetan, referentzia bibliografikoetan eta ez dugula inguma aipatzen, ero behintzat, igual ariketa polita izan daiteke, hori ez dugu lortu, behar bada UEU kantolatzen duelako eta beti egoten delako hor tirabira bat ez da, batzutan. Baina bai egia da, referentzialtasun hori badauka eta oso interesgarria da gure ikasle guztiek ezagutu dezaten hemen produkzio zientifikoa. Eta gero, bai aurreko hitzaldietan eta hitz egin dena, ezta. Euskarazko ikerketa produkzioa ebaluatzeko sistema propio baten horretarako baitako daude, eztabaidatu ditzakegunak, eta hori ondik ez dugu lortu. Eta, hortara jo behar dugu, hori lortzea itaka hor daukagu, eta hori izango da, nik uste, helburuetako bat, nire iritzi xumean, hola, bai? Bai, ala da, eskerrik asko, Jon. Batek zure kasuan, orain dela hilabete batzuk, irakurri genizun berrian, hau aldarrikatzen, ze plaza gutxi daukan euskerak unibertsitatean, nondik sortu zitzaizun hori idaztearen beharra? Euskadi Irratian entzuneban gizon bat, Antonio Campos izenekoa, eta berak izan zeuen, egon zan oso sartuta Euskal Herrian beharrezkoa egiteko prozesu horretan, eta saltzen zeuan zelan eskoletan hasi ziren euskara sartzen, eta horrek ikastoletan euskaraz asko egitea eragin zeuen, orduan gizartean izan duen inpaktua horrek 40 urtez. Baina hortik ostera berak egiten zeuen olan irakurketa transbertsalantzeko bat, eta esaten zeuen naiz eta gizartean euskara garatu dan eta gizartean euskaraz egiten dugun, unibertsitate mailan edo maila akademiko gorenean ez dela euskeraz egiten. Orduan, berak planteatzen zeuen zelan izan daiteken posible 40 urte zain ondo egin dutela edo egin dugula eskoletan, eta ostean unibertsitatean ez diren hainbeste aurrera pausu eman, ez zeuela ulertzen zergatik ez garen zuzenean zerotik hasi ekoizpen horretan. Eskoletan egin zirela liburu guztiak zerotik, ez zirela itzuli gaztelaniatik edo beste ekoizpenetxe batzuetakoak, baizik eta zerotik sortu zirela, eta unibertsitatean ez dugula hola egin dugula kontrakoa edo euskeraz edo gaztelaniaz ikertu eta euskarara itzuli euskeraz publikatzeko, edo ingelesez egin zuzenean datu base desberdinetan publikatu ahal izateko. Eta bertatik aterata, artikulu horretan aipatzen dituen bi faktore, eta bata zan digitalizazioa eta bestea globalizazioan ondorioa, eta planteatzen ziren 4 ikuspuntu, edo 4 titular nagusi, eta lehenengoa zan, Jonek aipatu deuen moduan, korpusa elikatzearen beharra, hau da euskal terminologia sortzearen beharra, izan ere lenguaia horrek, edo lenguaia hori ez izatea baldintzatzen duelako euskerako ikerketa bera. Ostean, korpusa areagotzeko ze baliabide ditugun, eta hasieran aipatu dira bai tesiak sortu behar direla euskeraz eta bar, eta noski horretarako baliabide ekonomikoak eta politikoak behar direla. Hurrengoa izango litzateke globalizazioari lotuta ingelesez bakarrik argitaratzearen arriskuak izan daitezkenak, hori, hizkuntza hegemoniko batera edo baten menpe geratzen garela. Eta azkenengoa izango litzateke, nik uste hau euskal ikertzaileen esku dauela, eta hoin egon naz Maialengo Irizelaiarekin komentatzen, eta komentau ditolako historiatxo antzeko bat, eta izan zan oindala urte asko, eta gehienek ezagutuko dozuen pasaje antzeko bat, eta izan zan Jose Ramon Etxebarriak komentatu ziola beste bati, zelan emango dozu fisika euskeraz. Fisika ezin da euskeraz irakatzi. Eta Iñaki Goirizelaiak erantzun zion fisika. Bueno. Berak komentatu digu, barkatu, galdena zeben. Bakarrik horretarako fisika jakin behar dozu eta euskera. Beraz, nik uste horrek nahiko ondo laburtzen duela euskaran
kapazitatea edo gaitasuna danetarako. Bai, Jose Rabet izan da gure inspirazio iturri hemen gauden denontzat, batez ere pasadizo horrekin. Bueno, orain ja irekita, pizkatxo bat guztiok nondik gatozen kokatuta, irekiko ditut galdera irekiak, erantzuten juteko bakoitzak bere erritmoan, bere nahi duen neurrian eta doinuan. Eta hasiko gara, askotan ipatu duguna bide hontan, eta egunean zehar, eta azken finean, zer erreflejatzen dugu, zer islatzen den halako datu base batean, zer produzitzen dugun. Azken finean, produkzio zientifiko teknikoa erabakitzen dugu, zein hizkuntzatan egiten dugun, gure kurrikuluma elikatzeko, zen behar ditugu kinkenioak egin, behar ditugu sexenioak egin, behar ditugu akreditazioak egin eta bar, hori, eta gainera, ez da bakarrik unibertsitatean zeuden duentzat, baita ere ikertzaile karreran eta bar, ez? Orduan, egia da jakintzarlo bakoitzak bere ezaugarriak dituela, eta ikusi dugu ez nola giza eta gizarte zientzietan gehiago produzitu den euskeraz, baina baita ere ikusten da beherakada nabarmen bat, eta gero besteetan, mantentzen gara geunden moduan, baina egia da ingelesera jotzen dugula, hori da lengua franca, edo inposatu zaiguna, zeren ez dakiten onena segun eta ze komunikatzeko, eta egia da batzutan baita ere euskara ikusten dugula sama bat moduan produzitzeko, eta ez osagarri bat moduan, azken finean produktuak inda daukazu, badaukazu ikerketa hori, eta bakarrik da beste hizkuntza batean asaltzea hori. Ez da, askotan ez, Igidorrek esaten duena, ez da lan gehigarri bat, baizik eta osagarria da, eta batzutan igual gure mentalitatea hortik dator, eta igual behar dugun marketing hori. Orduan, atzerakagoaz, gainera ikusi dugu, Jorensek aipatu diguna baitere Katalunian atzerakadoa zela, nola ikusi, gainera zuek baitere zuen datuetan ikusi duzue UEZ atzera duela, nola interpretatzen duzue, nola ikusten duzue, ez da negar egitea, baina baitere realitate kontu bat egitea, nahi duzuen ez daitela, nahi duena, edo bestela hasiko naiz, horrela, altzamarrarekin esaten, nork hitz egin behar duen. Bueno, zer gertatzen da, unibertsitate mailan zela neurtzen da, ez? Zientzia zela neurtzen da, orain historikoki izan da adierazle konkretu batzuen arabera, izan direla Web of Science eta Scopus, direla mundu mailako datu base batzuk, ez? Eta datu base horietan oinarritzen dira tresna konkretu batzuk neurtzen dutenak inpaktua, izango dugu, ez? Baina tresna horrek neurtzen dutena da bitartekoaren inpaktua, aldizkariarena, ez artikuluarena, berarena, ez ezagutzarena, bai? Eta niretzako arazoa hor dago. Ebaluatzen dela bitartekoen bitartez eta ez ezagutza sortze horren bitartez, ez? Jorensek aipatu du lehen, koara, ez? 2012an ekimen, badaude aurretiko beste manifestu batzuk, ez? Daude Leideneko manifestua edo Dora, baina koara 2022an Europar ekimen bada, 2022an agertu zena, eta hor hainbat erakunde, AKU edo ANEKA sartu dira, sinatu dute 10 konpromiso dira eta hor sinatu dituzte hainbat erakundeek, unibertsitateek eta bar. Niretzako esanguratsua da ANEKA edo ebaluazio agentziak hortara jotzea eta hasi dira aldaketa batzuk martxan jartzen. Bai? Ez dakigu horrek zelako evoluzio okiko dagoen, ez? Baina espero dugu behintzat inpaktu JCR, SJR edo inpaktu honein eragin hori beruntzko joatea. Zer orain arte izan da baliabide bakarra. Metrika bakarra. Hori da, metrika bakarra, gero badaude alternatibak, ez dialnet metrikaz adibidez. Guk aztertu dugu pixka bat euskararen egoera zein dan tresna hauetan, eta anekdotikoa esango dugu negargarria ez esatearren, ez? Web of Science-en 189 dokumentu daude Bask moduan, ez euskaraz, gero sartzen zara eta ez daude euskaraz, bai? Bask moduan indexatuta, Scopusen daude 169 uste dut, ez? Beste eguneko datuak. Gero dialnet metrikaz adibidez, tresna hauek, ANEKak aipatzen ditu inpaktuak ebaluatzerako orduan, Dialnet metrikaz da, Universidad La Riojako dialnet datu basean oinarritutako tresna bat, eta pixka batzan alternatiba ez, gizarte eta gizarte zientzietan oinarritutakoa eta ekoizpen Espainia eta Latinoamerikakoa, ez? Oinarritutakoa. Tresna horretan 2018an sortu zen, 600 aldizkari daude, revistas fuente moduan ezagutzen direnak edo deitzen direnak, euskara zenbat daude? 0. Eta hor daukagu
jasoa, ez? Ez daukagula gure ezagutza eta gure ekoizpena neurtzeko tresnarik. Eta, bueno, gero hitz egingo dugu, ez? Baina inguma izan daiteke referentzia. Bai, triangulo bat egingo bagenu, hemen dauden eragileak, ezta? Marrazten, batetik esan dezagun unibertsitateak, bestetik aldizkari akademikoak eurak eta bestetik markoa, lege markoa esartzen duten administrazioak, ezta? Nik uste, hirurek dituztela etxeko lanak, ezta? Eta Euskal Aldizkari Akademikoek uste dut egin dituztela eta meritu handiko lana egin dute. Lehen Gidor entzun nizun mainguruan, euren mainguruan, ezta? Adibidez, Ustarok 2010ean, ezta? Egin zuen, Latindexen eta beste hainbat lekutan indexatuta egoteko bete beharreko irizpideak eta egin beharreko aldaketak egin zituen, beste aldizkari askok ere, euskerak berak hemen, etxe honetako zerak, egin zituen meritu handiko lana alde horretatik. Unibertsitateek ere, nik uste dituzten eskumenen artean egin ditzaketela, hartu ditzaketela neurri batzuk, gure fakultatea, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien fakultatean, bere txikian, adibidez, mekanismo zuzentzaile txikitxo batzuk jartzen ditugu. Adibidez, Escopusen laugarren kuartilaren pareko, laugarren kuartilerako artikulu bat idazteko dedikazio kopuru jakin bat daukazu, ezta? Horren pareko dedikazioa ematen da euskarazko artikuluak egiteko. Jendea animatzeko euskaraz ere idaztera. Horrez gain, adibidez, argitalpen bidezko tesietan eskatzen dugu 3 JCR edo 3 SJR-en indexatutako publikazio, ezta? Baina horietako bat ordezka daiteke euskarazko bategatik, adibidez, ezta? Edo, euskarazko divulgazio artikuluei begira ere dedikazioak ematen dira, hori ere pizteko. Hori egin daiteke, unibertsitateetan horrelako neurri mekanismo zuzentzaileak piz daitezke. Baina gero, markora begira ere, nik uste lehen Koara aipatu du Amaiak, eta Koarak esaten du, de acuerdo con el artículo 11.5 de la Ley Orgánica 2/2023, de 22 de marzo, eta hemen datorri kontu interesantea. Se promoverá la investigación en las lenguas oficiales de los territorios nacionales, razón por las que las aportaciones en español o en otras lenguas cooficiales no podrán considerarse un demérito. Orduan, dano dakigu esaten denetik gero zera, baina hor zirrikitu ematen du horrek margenen bat jokatzeko, adibidez, unibertsitate irakasle akreditatu izateko, euskara meritutzat hartzen da. Zu unibertsitatera sartzen zara, eta lehenengo etapa da akreditazioa lortzea irakasle modura, ezta? Hor, doktorego tesia euskaraz bada, aintzat hartzen da, euskaraz idatzitako eta aurkeztutako tesiek, nazioarteko tesien maila balio berbera dute, horrela idatzita dago. Bere ezagutza arloko irakasgai espezifiko ez diren hizkuntza jakitea egiaztatu izanaren meritua da, horien artean sartuko litzateke euskara jakitea, meritua da. Edo, beste meritu bat, euskaraz egin diren atal horietako irakaskuntza jarduerek 100% gehiago lortuko dute balioespenean. Hau da, irakasle akreditazioa lortzeko euskara aintzat hartzen da punto batzuetan meritu modura. Zer gertatzen da, gero ikerketa 6 urtekora iristen zarenean, horretako ezer ez dago. Koarak esan egin du hori, esploratu dezakegu hor euskarazko argitalpengintza merituen aitortzan sartzeko biderik, nik uste hor badagoela zer begiratu. Patricia, zuk? Edo, bai. Hartu. Honen inguruan, oindala urte terdi sartu naz ikerketan munduan, orduan ez dakat esateko askorik, baina egin ditudan saiakeren artean, egia da kongresu, 4 edo 5 kongresutan egon nazela eta 3 argitalpen egin ditu dela, eta euskeraz ez dodala bat bez egin. Ez dakit izan dan inertziagatik edo zergatik, baina bai hartu neban erronka bat urte hasieran eta izan zen pasaren urtean egin nebala ikastaro bat euskerazkoa, aditu izenekoa, eta horretan bultzatzen gintuzten euskeraz argitaratzera. Eta orduan hortik hartu neban berrian argitaratzeko erronka propio hori, eta oin egiten dodana da unibertsitatean aztertzen dodan hori berrian argitaratu hilean behin,
iritzi artikulu baten bidez, eta hori bada pixkat transferentzia egitea edo euskeraz gitzienez nire ustez lan zientifiko bat egitea, naiz eta ez izan, ez dakit. Puntuagarria, ez? Bai, puntuagarria edo, bai. Bai, entzuten, bai. Bueno, pixkat ez, oso meritu handia daukazu. Meritu idoia, ez da? Bai, Patrizia parkatu. Meritu handia dauka Patriziak, hori ere leine usunek aipatu duen, ez da? Zientziak aierako blogetan argitaratzea, gero, hor ere, muga xume hori ero, non dagoen batzutan, ez da? Baina, aratago joan ez, batzuetan nik uste dut, baitere badaukagula konpleju hori egiten duguna garrantzitsua da gizartearako eta mundurako, ez da, orduan euskaraz egiten badugu ez digute ulertuko, karo. Hau da, zuk urteak dedikatu diozu ikerketa lerro bati, eta karo, hori komunitate zientifiko txiki bati baino heltzen espadiozu, eta karo, horrek dakar betiko kontua, ez da, duplikatu beharra lan esfortzu hori eta adibidez leine aipatu du Jorensek, ez da, oso interesantea iruditu zait aldizkarietan agertzea, gero repositorio batera eramango zaituen link bat eta hortan aitere euskaraz agertzea, ez da hori gure itaka, baina, egia da, farmako kutsadura, horren inguruko kriston lana daukagu esku artean, eta, lehen da bizi nahi dugu heltzea, estatu batuetako adituek ere irakur dezaten gure lan, ezta? Behar bada hori, bada motivazio bat. Baina lehen egon gara hitz egiten, hau atzo bueltaka eta Jorensekin justo sorte eukitu kafea elkarrekin hartzeko, mai berean tokatu gara, ez dut bilatu bere alduan jartzea, ez dizut txapandik sartu uste dut Jorens, parkatu txapa sartu baiz dute, baina kontua da, baina gaur egun, adimen artifiziala, itzultzaile neuronalak ditugu, baldago arrazoirik euskara hutsean argitaratzen ditugun lanak. Badak eta momentuz hitaka da, ezta? Baina diskursoan ere hori ere eskatu beharko diegu gure referentei, gure arduradunei, hori sartzeko. Hau da, nik euskaraz idazten dudan edozein artikulu ulertu dezak estatu batuetako ikertzaile batek, adimen artifiziala erabilita. Eta seguru nago maila izugarrian, izentrua, eluiar, bikontek, hor izugarrizko lana egiten ari dira neurri hortan, ez da? Orduan, 31 eskutik, partida irabazita dago, kontua da nahi izatea, ez da, borondate politiko bat egotea zentzu hortan, eta gero, aipatu duena, aitorrek aipatu duena, ez da, EHUn ere, bere garaian hartu ziren neurri zuzentzaile batzuk, jardun akademikoaren planean aitortzen zaizkizu kreditu batzuk, doktorego tesiako kontratua lortzeko euskarazko produkzioa aintzat hartzen da, eta gero prozesuan badago gauza bat oso garrantzitsua dena. Tokatu izan zait ezagutzea, nahiko hurbiletik, erretoretza taldean egon nintzelako, ikerketa proiektuak gure unibertsitatean askok euskaraz idazten dizute. Eta gure agentzia propioa ukatu egiten zen, garai hartan, orain espero dut hori aldatu izana, euskaraz ebaluatzera ikerketa proiektu horiek itzuli egin behar genituen, ondoren ebaluatuak izateko. Eta egun batean, atea joan genuen Zaragozako agentziara. Eta prest zegoen Zaragozako agentzia euskaraz ebaluatzaileak bilatzeko, ez da? Orduan, da dena kontu integral bat, hau da, ikuspuntu denetatik ikutu behar dugu, eta hori ere kontutan euki behar dugu, ez da? Pixkat, hausnarketa hortan, hortara eraman hau, apurtxu bat, Bai, oso, esan nizuen, ateratzen zein dituzten gaien arabera, bideatuko genuela hau, zen oso interesgarri iruditzen zait, lehen Jorensek atera duko gara, eta hemen aipatu dugu ez, ebaluazio sistema bera aldatzea, ze azken zeinan, behintzat ikerkuntzan, eta ikerkuntzan urte asko daramatzegunok badakigu, profil oso konkretu bat da ebaluatu dana, zen hori da sustatu egin dana. Ez dira profil anitzak sustatu. Eta adibidezko gara doa horren aurka. Zatea, ikertzeko modu anitzak daude,
eta orduan ebaluazioa ezin daiteke izan profil bat kontutan hartuta, ez? Baina gero, zer gertatzen da, orain arte ikerkuntzan aurrera egin dutenak profil konkretu horretakoak direla, eta erresistentza handiak dituztela aldaketa hauek datozenean. Inkluso, esango dizuet, entzun dudala pertsona bat esaten, Europar Batasunak koara hartuko du oinarritzat, gero baita Horizon eta hauek programatzeko esaten. Europar Batasuna erratzen ari da. Osea, ikertzaile bat, esaten, ohikoiko horiek erratzen ari dira, aldatu nahi dutelako sistema eta izan sistema dibertsuago bat. Eta, klaro, eta baita kanpa batzuk egiten dezen, berez da impacto faktorea kontutan esartzea, zen horrek ez du, azuk aipatu duzu moduan da, aldizkariaren euskarriaren metrika bat ez artikuluena edo ikertzaileena, baina egiten dutena da kuartilak erabili eta esaten duzu, baina kuartilak zertan oinarritzen dira. Impacto faktorearen ordenean, orduan batzuk tekanpa hori egiten da biltza, ez? Hau guzti ez eta natura, eta garrantzitsuena aipatu nuena. Zergatik, azken finean, gu hemen euskarazko produkzio zientifikoaz ari garenez, zergatik ez bermatu euskaraz produzitu nahi duen ikertzaileak barra baita ere irakaslera dedikatzen direnak euskaraz egitera, eta beren produkzio euskaraz egitea. Azken finean, goza oso konkretu bat, egingo duzun hori, bere inpaktua lokala baldin bada, ez duzu zertan konbentzitu behar aida joko tipo bat. Bertakoak kontutan hartzearena nahikoa duka, ez askotan soziolinguistika eta bar, eraman daitezke beste leku batzutara, bai, baina azken finean guri dago guzkigu, ez? Orduan, ez dakit baita ere hor badagoen gako bat dela ez dela bermatzen eta ez dela sustatzen beste modu batzutako ikerkuntzak eta ikertzaileak. Bakarrik osoko profil konkretua dela, ez dakit nola ikusten duzuen, eta horrek eragina dukela dena ingelesez egitea eta bar, ez? Bueno, hori horrela da, hori sustatzen da. Eta espero dugu aldaketak etortzea. Gero ere badago bildur bat hori nola ebaluatuko da, ez? Osa, irizpideak aldatu dira, ez? 23an anekak koara sinatu zuen eta egin duena da irizpideak aldatu eta inpaktualen 100 zena, orain 160 da. Baina inpaktu horren barruan ez dago bakarrik inpaktu faktorea, daude erabilera, zenbat aldiz bizitatu dan, zenbat aldiz deskargatu dan, badago ere inpaktu soziala, hau da, zure ikerketak sare sozialetan edo politiketan eragin eduki duen edo ez, zabaldu egin da, ez, inpaktuaren esan nahia, esango dugu, ez. Eta hori oso ondo dago, baina badago bildur bat, nik entzu dute gure fakultatean, eta hori nola ebaluatuko da, ez? Karo, lehen kuantitatiboa esan, eta hori argi dago, ez? Baina orain, bueno, uste dut momentua dela. Kurrikulum narratiboak, ez? Hori da. Kurrikulum narratiboak azken finean, zuk egin badozuna da, zure lana balioan jarri. Eta hortara gatoz, ez? Osa nahi dut, guk egiten dugu euskaraz, eta gainera, azaldu behar dugu zergatik eta balioa eman, guk geuk. Oso interesgarria iruditu jat, Elen Jorensek azaldu dagoena, ikertzaileok eurek proposatzea neurriak, ez? Hori ikustot ezinbestekoa dela. Ni lehen astu zait esatea, Jon, iruditzen zait funtseskoa apuntatu duzun itaka hori, Ni ustez gaur egun premia eta eztabaidaren foko nagusia hor egon beharko litzateke, euskarazko ikerketa ebaluatzeko agentzia horren zera hori, ezta? Bueno, eta gero koldo pixkatzuke aipatu dozun hori, ezta? Tokiko jakintza eta horretan ikertu eta ondo dago eta nazioartean badago debate bat edo iritzi hildo bat esaten duena hori, ezta? Gizarte zientzietako ikerketek, hizkuntza lokaletan garatutako testuinguruetan sekulako garrantzia dutela. Euskal Herritik ere hori argudiatu da, ezta? Argudiatu da, igual beste arlo batzuk utzi ditzakegula beste hizkuntza batzuentzat, baina ez dagoelako masa kritiko nahikorik eta zientzia sozialak eta humanitatea gorde euskararentzat, ezta? Eta karo, ikusten duzu, eta hori horrela da, ikusten duzu Amaiak egin duen ikerketa bibliometrikoan oso argi ageri da. Giza zientziak eta artea 140 ia. Gizarte zientziak eta zuzenbidea 136. Hau da, euskarazko ekoizpen zientifikoaren 175 biltzen dute bien artean.
eta gainerakoak oso azpi representatuta geratzen dira, ezta? Naiz eta Osagaiz edo Ekaia edo moduko aldizkariek sekulako meritu handiko lana egin, ezta? Orduan, claro, ikusten duzu adibidez, euskaraz dauden aldizkari bakarrak Web of Scienceen, eta dira Fontes Linguae Basconum, euskera eta Usart, hirurak ere arlo horietakoak, ezta? Eta tematik aldetik ere egin du ikerketa amaiak, eta, bueno, 9.700 artikulu Euskal Herriaz diardutenak, 6.500 euskaraz diardutenak, 3.600 hizkuntzalaritzaz. Historiaz diardutenak 3.400 iaia, gehienak Euskal Herriko historiaz. Karo, honekin zer eta naturzientziak aldiz 1.300. Honekin zer egiten dugu topo, Karmele Artetxe bere tesian seinalatzen du, ezta? Gaien getifikazioa. Azkenean, gure buruaz ikertzera, gure oso ondo dagoela, baina bakarrik horretaz edo ordesoreka bat dago, ezta? Eta, bueno, amaitzeko, bakarrik seinalatzeko, niri etortzen zait burura, 80ko hamarkadan egon zen, soziolinguistikan egon zen eztabaida, Fishman eta, eztabaida edo, bi eredu aipatzen ziren, Fishmanek esaten zuen, guk funtzio danak eta esparru denak hizkuntza gutxituek ezin dituzte ikutu, ez daukate ahalik horretarako. Funtzio nuklearrak gorde ditzagun euskararentzat, gotortu horietan, eta Txepetxek aldiz esaten zuen, funtzio guztiak bete behar ditugu, hizkuntza prozesuak ez dira estatikoak, dinamikoak dira, eta zuk espazio batzuk bete gabe uzten badituzu, hortik sartzen joango dira beste funtzioetara, ezta? Bueno, niri hori etorri zait burura, eta... Bueno, gero zeo zerroi, burura badatorkizu, tira, mikrofonoari. Bai, bueno, bai, hor dago gakoa, ezta? Kontua ere bada, pixkat, lehen Jonensek ekarri du ona, gustatu zait asko eta hortan zentratu behar gara, bikaintasuna ebaluatu behar digute, ezta? Hori aipatu da, eta hor lan ederra egiten ari dira Kataluniatik, bikaintasuna ebaluatu, eta hizkuntzarena, azken batean, ezta? Gero hemen aipatu du Amaiak, hori, inpaktu sozialaren aukera hori, orain, ari gara unibertsitateetan ere, nola neurtu, nola tal, eta horre aukera ederra daukagu, ezta? Inpaktu sozialaren ere mura eraman, eztabaida, eta euskaraz eginiko ikerketen elementua, eta oso ondo nota ederra jarri duzu, ez naiz hortaz konturatu, ezta, baina lekuko eremuetan daukan inpaktuak, nahi eta nahi ez hor, norengana audientzia hori, baina, pixkate, hortan kokatuzta, beranzko hori, eta gero, aldaen neurrian, diskurso positibo orantz saiatu, baina argiak izan da, errealismo ariketa bat eginez, eta errealismo ariketa hori eginez, eta hori gazteen gana helduaz, da, nik pasadizu bat kontatuko dizuet honen inguruan, eta gero egingo dute lehenko erronda batean norbaitek zeo zer galdetu nahi duen, edo ipatu nahi duen, baina pasadizu bat kontatuko dizuet nire esperientzen oinarrituta, eta nik genetikaria naiz, nik genetika ikertzen dut, super unibertsala eta neutekali izan beharko luken, eta esaten duzu, lokalearekin zer dauka zer ikusirik, ez? Baina, ikertzen duzunean gaixotasun baten oinarri genetikoa zure ingurunean, kenontzeko munduari ezaio ardura, eta gainera ikertuta baldin badago oinarri genetikoa, hauek berriro ere hau egiten, inori ez da berria, ez dakitze, ez dauka impacturik. Baina zure populazioan badauka impactua. Zen azken finean, zure populazioaren egitura genetikoa ikertzen ari zara, eta orduan aurkitzen dituzu gene aldaera batzuk, ez direnak munduko beste leku batzutan aurkitzen. Eta zure populazioa aztertzeko, eta osasun arreta hobetzeko oso ondo datorkizu. Globalki, inpaktua minimoa da, baina lokalki oso garrantzitsua da. Eta hitz egiten ari gara oso neutekela izan beharko lukeen gai batea, hasta naturzientzietako, zientzia purutako, biologia puruak, hori eztabaida bat, ez? Baina berez neutekaltasun horretan ez eta esan duzuna, ez unibertsala da, baina gero bere aplikazioa oso lokala da. Eta zure populazioari asko interesatzen zaio zuk horretan lan egitea. Baina halako alkeditazioetan eta bar, azkenean Q2 bat da zure aldizkaria, ez Q bat, baina zure populazioarentzat Q bat baino askoz gehiago da, ez? Orduan hor badaukagu tekanpa bat, eta askotan uste dut ez garela horretaz konturatzen. Batzutan bai existitzen dela inpaktu hori eta nahiko agerikoa dela, baina ez baldin badugu narratiboki azaltzen hori,
galdu egiten da.